Bueltan nago! Gaur, zenbakiak ikasiko ditugu. Aurrera! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Orain, zure txanda. Esaidazu, zenbat pertsonai daude hemen? Eta hemen? Eta hemen? Hemen? Zenbat pertsonai daude hemen? Eta hemen? Beste honetan? Zenbat pertsonai daude hemen? Eta hemen? Eta azkenengo honetan? Oso ondo, txapelduna. Bukatu egin dugu. Agur!